Nortasunak zer dira? Zer da euskal nortasuna, ezta? Nork du euskal nortasuna eta nork ez? Zerk ematen du euskal nortasuna? Nortasunak ez dira anitzak. Bakoitzak ez aldu berea, ez aldu bere nortasuna. Bada euskal nortasunik? Zagian ez dago hori ere, ezta? Irati Azkue, Eusko Ikaskuntzako kidea, egunon. Kaixo, egunon, Gorka. Sakon jarri gara, baina gaur hori da Eusko Ikaskuntzatik dakarkigu zuen gaia, ezta? Bai, hain zuzen ere horixe launduko dugu, ze ezaugarri dituen euskal nortasunak, hain zuzen ere horixe aztertzen ari delako Eusko Ikaskuntza. Proiektu horren zuzendari zientifikoa eta talde eragileko kide batzuk gonbidatu ditugu horretara, izan ere ikerketa bat baitugu eskuartean. Patxi Juaristi, soziologian doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, zuzara proiektuaren zuzendari zientifikoa. Egunon, Patxi? Bai, egunon. Eta hasiko gara, orain egin berri ditugun galdera horiek eginez, ezta? Lehenik eta behin, euskal nortasunik baote den, eta zer den euskal nortasuna? Ez? Galdera sakonak dira, baina interesgarriak, ezta? Bai, egia esan, euskal nortasuna konstrukto komplexua da. Ez da erraza, ez da, esatea edo definitzea. Eta, bueno, egia esan gainera, euskal nortasuna ulertzeko modu desberdinak daude. Egia da, euskal nortasun bat bai existitzen dela, eta euskal nortasun hori bat dela. Guk egin ditugun elkarrizketa eta azterketa guztietan, euskal nortasuna existitzen da, eta euskal nortasuna bat da. Baina horren baitan euskal nortasun hori ulertzeko modu desberdinak daude. Azken finean guk galdetzen badugu, bueno, euskal nortasunaren elementuak zeintzuk dira. Da jendeak, lehenengo elementua eta indarra handiz agertzen dela da, hizkuntza, euskera da, euskal nortasunaren lehen oinarrizko elementua. Baina egia da ere, euskararekiko harreman hori ulertzeko modu desberdinak agertzen direla. Batzuentzat, euskal nortasuna izatea da, euskeraz hitz egitea eta euskera erabiltzea eta euskera ezagutzea. Beste batzuentzat aldiz, euskal nortasuna da, euskara ez jakinarren ere, euskararekiko jarrera baikor bat izatea. Euskararekiko eta euskal kulturarekiko jarrera baikor bat. Eta hirugarren talde batentzat, esango luke euskal nortasuna badago, baina euskal nortasuna bai euskeraz eta bai erderaz bizi da. Orduan, hor badaude euskal nortasunak ulertzeko modu desberdinak. Edo gauza bera gertatzen dela, kulturarekin ere, kultura ere modu desberdinetan ulertzen dugu euskal kultura eta horrek ere euskal nortasunaren definizio desberdinak ematen ditu. Hori da, beraz, euskal nortasunaz hitz egin beharrean, agian hitz egin beharko genuke euskal nortasunez, ez da pluralean, ez da? Bai, hori da pixka bat zalantzan daukagu. Alde batetik lehen ere esan dut, ez da? Gure diskurtzoetan, aztertu ditugun diskurtzoetan euskal nortasuna bat balitz bezala gertzen da. Baina bere baitan euskal nortasun hori bizitzeko, ulertzeko edo egunerokotasunan sentitzeko modu desberdinak daude. Orduan, segun eta nola planteatzen dugun, igual nortasunak aipatu beharko genuke. Patxi, aipatu dituzu ere, 3 talde edo banatu dituzu, zeinen gana gerturatu zeratea zuzen ikerketa hau burutzerako garaian? Ze ez baita berdina eragile batzun gana, zein besten gana jotzea ez da? Hori da, guk gure sujetuak izan dira bere burua euskalduntzat edo euskal nortasun hori jabetzen duten, euskal nortasun hori onartzen duten pertsonen gana joan gana. Hau da, euskal gizartean, euskal herrian, bizi gara euskal nortasuna onartzen dutenak, eta beste batzuk, beste nortasun batzuk dauzkatenak, ez da? Hau da, nortasun espainiarra edo frantziarra, izango litzateke ohikoena. Baina egia da, gure ikerketan ere agertzen da, eta, nahiko modu, ez nuke esango indartsuan eta oso edatuan, baina nolabait asko agertzen da nortasun hibridoena. Eta badirudi ere, etorkizunera begira, nortasun hibrido horiek ugaritu egingo direla, ez da? Hau da, gure gizarte aldatzen ari da, gero eta gizarte anitzagoa daukagu, eta hor, hibridotasun horretara joateko joera gero eta handiago dagoela ikus daiteke. Ze askotan nortasuna lotzen dugu topikoekin, edo lotzen dugu mundu, ez dakit, idealizatu batekin, edo tal, baina errealitatea hibridoa da, zuk aipatu duzun bezala, eta ematen du etorkizuna ere hortik etorriko dela, ez da hibridotasun horretatik. Iñaki Zaldua eta Izaskun Rekarte ere agurtu behar ditugu, eurak izan dira proiektu honetan talde eragileko kideak. Iñaki, zu Bizkaitarra, Izaskun berriz zu Nafarra, zuek gazteekin aritu zarete talde dinamikak lantzen, egun on bioi, zer moduz? Bai, egunon. Eta zer landu duzue gazteekin, euskal nortasunari lotuta? Nola lantzen da euskal nortasunaren gaia gazteekin? Iñaki, nahi baduzu zeukasi?
Bale, ados. Bueno, gu ibili gara taldera gilean, eta alegia, bestein bate ibilbidu luzagoa da egin dugu baita ikerketan, gazteekin ibili gara azkenengo, bueno, lantaldeak eta pixkat dinamizatzen. Ni adibidez ibili naiz Bizkaian eta Gipuzkoan egin ditugun lantaldetan. Bizkaikoan Leioan egin genuen, testuingurua, bueno, bazen Idiazabalekin ezberdina, ezta? Idiazabalen euskeraz egiten dute beraien egunerokoan gazteek, eta Leioan, bueno, zailtasun gehiago euskaten gazteak, bere egunerokotasunean euskeraz egiteko. Orduan, diskurtso oso ezberdinak topatu genituen bertan. Bai egia bada, termino arrazionaletan, Leioakoek adibidez, euskera oso elementu garrantzat hartzen bazuten ere, errealitatean ez zuten ezertarako ere erabiltzen. Eta bueno, horrek ez ziren ez da kontraesanik suposatzen haiei. Kontran, Idiazabalen genuen eztabaida taldean euskara bazen ardatz nagusiena haientzat. Haiek beharra sentitzen zuten euskara babestu eta sustatzeko. Era berean, integratu behar zituzten beste guztiak ere euskararen baitan. Orduan oso talde dinamika ezberdina burutu zen Leioan eta Idiazabalen. Biek euskal nortasuna hitz egiten zuten, biek elementu antzekoak ipintzen zituzten mai gainean, baina bizitzeko eta egunerokotasunean nolabait produzitzen zuten nortasun hori oso bueno, dinamika ezberdinak zeramatzan. Izaskun, hizkuntzaz ari gara hitz egiten batez ere, ez? Orain arte euskal nortasuna definitzen duten ezaugarri horien artean batez ere hizkuntza aipatu dugu. Ze beste ezaugarri azaldu dira edo zein beste aspektu azaldu dira zuen dinamika horietan? Bai, Patxik aipatu bezala hizkuntza izango litzateke elementu garrantzitsuenetarikoa, bino lurraldetasuna ere garrantzitsua da eta maiz agertu den gaia izan du da. Gainera ikusten alda Euskal Herrian bertan lurraldetasuna handia dela eta bertan aniztasuna ere badela, ematen dela. Adibidez, Nafarroako kasuan iparraldea kokatzen aldugu gehiago Gipuzkoako faktore antzekoagoak dituztenak, eremu euskaldunagoak daude, eskolarizazio ere bai euskaraz ematen da, erdialdean hori gutxitu egiten da, eta hegoaldean franko gutxiago. Beraz, nortasunak, berriz ere pluralean, ez da, azkenean dinamika ezberdinak, aspektu ezberdinak, eta bakoitzak, eta jende talde bakoitzak bere bueno, esparru ezberdinei ematen dien garrantzia, ez da? Izan ere, aipatu duzu Izaskun, periferietako errealitateak ez baitira berdinak izango, ez da, euskaraz hitz egiteko beste modu bateko egoeran dauden udalerri horietan, ez da? Hori da, hor nik uste transmisio galera bat egon duzela urte batzuez eskolalizazio prozesua eten zenikan, eta orain gabiltza ez belaunaldi berri horrekin euskara berriz hartu duena, eta etxera berriz euskara sartzen ari den belaunaldi horrekin. Gazten alorraz aparte, Euskal Nortasuna sarean ere aztertu duzu, enpresa eta elkarteen webguneak aztertu dituzue adibidez. Patxi, Euskal enpresetako web horri aldeetan soma daiteke Euskal Nortasuna? Hor ere, webguneetan ere soma daiteke nortasun hori? Bueno, ez modu oso agerikoan, guk egin genituen, zerrenda oso bat egin genuen enpresa, elkarte, erakundeen web horriak hartu genituen, eta hausaz aukeratu genituen 76. Zoriz, 76 aukeratu genituen, eta hor agertzen diren, mapak, agertzen diren ikurrak, esaldiak, ikertu genituen, eta, kontuan izanik, horiek ez dutela Euskal Nortasuna agertzeko helbururik, hau da, beraien helburua da, edo saltzea, edo beraien elkartea iragartzea, Euskal Nortasuna agertzen da, baina modu oso implizituan, eta guk ikertu ditugu adibidez, ikurrak, eta gehien agertzen den ikurra adibidez, bada ikurrina. Ikurrina bada pixka bat gehien lotzen duen ikurra. Eta gero beste ikur batzuk ere agertzen dira, askotan lehen aipatu da horrekin, ez da klitxeekin lotutako ideiak ere agertzen dira, ez da herri kirolak agertzen dira. Baina egia da, web horrietan modernitatearen eta tradizioaren arteko kombinaketa oso ondo agertzen da, hau da, esan dut herri kirolak aipatzen dira, eta askotan klitxeak, baina gero Euskal Nortasuna edo Euskal izate hori izaeran modernoarekin ere askotan lotzen da, hau da, dantza modernoak
agertzen dira paisaia modernoak, modernitatea oso presente dago web horrietan. Baina badu horrek balio erantzirik enpresentzat, nolabait euskal nortasun hori ageriko egiteak, modernitatearen olatu horretan sartzeak, zein izan litzateke helburua? Bueno, ez dakit, hori ja beste ikerketa bat ez. Beste baterako, ez diegu galdetu. Guk egin duguna da, beraiek jartzen duten hori ikusi eta aztertu. Eta lehen ere esan dut, ez da agertzen modu oso esplizituan. Orduan, pentsatu nahi dut, hor ez dagoela gogoeta bat, sendoa edo sakona esateko euskaldun bezala, euskal nortasunari lotuta, agertuta, horrek mundua irekitzen digu edo aukera gehiago ematen dizkigu. Ez dut uste horrelakoa denik, baina hori... Eta zergatik da garrantzitsua ikerketa hau egitea? Zergatik da garrantzitsua euskal nortasuna nolakoa den aztertzea edo zertarako? Bueno, nire ustez hemen azken helburua da nola lortu gizarte kohesionatu bat. Hau da, gure gizartea aldatzen ari da eta aldatuko da. Pila bat aldatuko da, ezta? Hor dauzkagu faktore demografikoak, kulturalak, faktore teknologikoak, ezta? Teknologia aldetik, aldatuko zaigu mundua eta aldatuko zaigu ere Euskal Herria. Orduan, nola lortu gizarte kohesionatuago bat, ezta? Eta, bueno, nortasunak, indar asko dauka, ezta? Gu elkartzeko eta nolabait, dauzkagun erronkei, etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Orduan, inguru horretan egin nahi dugu gogoeta bat, ezta? Kohesioa nola hobeagotu, nola elkartuta lan egingo duen edo etorkizunari aurre elkartuta egingo duen gizarte baterako, irizpide batzuk ematea. Eta irizpide horietarako... Gure da proposamenak egitea. Hori da, eta proposamen horretarako emaitzak, Euskal Nortasunaren inguruan egiten ari zareten ikerketa horren emaitzak, 2024ko udazkenean argitaratuko dira Eusko Ikaskuntzaren Kongresuan. Patxi Juaristi, Izaskun Rekarte, Iñaki Zaldua eta Irati Azko, eskerrik asko, eta begiratu egingo dugu, jarraituko dugu adi ikusten ea ikerketa honek ze emaitza ematen dituen. Eskerrik asko, laukote. Eskerrik asko.